Gaur Sanferminetako 5. egunean gaueko 9:00 Iruña herriko mugimendu feministak elkarretaratzea deitu du Sanferminak hasi direnetik izan diren sexu erasoen aurka. Gaztelu plazan batuko dira eta Iruñeko udaleko bozeramaileen batzordeak bat egin du mobilizazioarekin. Sanferminak hasi direnetik hainbat salaketa izan dira. Jasotako azken erasoa larunbatean izan zen, emakume batek salatu zuen goizean eta arratzaldean atxilotu zuten gizona. Epaiaren aurrean deklaratu du eta aske utzi dute urruntze aginduarekin. Hau ez da izan den atxiloketa bakarra, gehiago izan direla adierazi dute. Bestalde, atzoko entzerroaren ostean, gizon bat gerturatu zen Gurutze Gorriaren postura azaldu dutenez, bertako langileak osasun etxera gerturatzeko esan ostean, gizonak anbulantzia kolpatu eta emakumeari eraso egiten ahalegindu zen. Sanferminetako beste urteroko ekitaldia 1978ko uztailaren 8an Espainiako polizia Iruñako Zezen plazara tiroka sartu eta karrikako istiluetan buruan tiro eginda hil zuen Rodríguez eta 3 egun geroago Donostian protestan ari zela Barandiaran. 55 urte bete ondoren kantu artean oroitu dituzte, urtez urte gogoratu dituzte eta inoiz ez da musika falta izan. Horregaitik 78ko Sanferminak plataformak musikariei leku berezia eman die aurtengo ekitaldian. Talde askok hartu dute parte, egia, justizia eta ordaina eskatu dituzte. Hauteskunde kanpainak dagoeneko lehenengo asteburua iragandu, gaur izango da Sánchez eta Feijóoren aurrez aurreko bakarra eta Euskal Alderdiek gobernua osatzeko giltza izango dute. Izan ere, aurre ikuspenen arabera gobernu aldaketa izan daiteke PP-Vox koalizioarekin, baina esku estu lehiatuko lirateke gainontzeko alderdiek bat egingo balute. Tartean EH Bildu edota EJ leudeke. Eta gaur Mertxe Aizpurua Kongresurako EH Bilduko Gipuzkoako hautagaia izan dugu gurean eguerdiko magazinean ikusi. Gogoz, egia da, hola bapatean etorri zitzaigula, justu ere hauteskundeak izan, eta hurrengo egunean ja, euki genuen sorpresaz iragarpen hori, berriro Sánchezek hauteskundeak deitzen zitula, eta, bueno, nolabait esateko, disfrutatzeko ere denborarik apenas ez digute eman. Baina, bueno, beira, guretzat, sorpresa hori kenduta egia da, batez ere egiturako jendea eta lanean aitu den jendea kanpainan, berriro beste kanpaina batean sartzea, neketsua izan daiteke, baina, bueno, ni jendea ikusten dute gogoz pozik guk ere kanpaina egin genuen, eta, bueno, ez dakit nolabait segida hori hartu dugu, ez? Esan de, bueno, ez da ezer gelditzen hemen, goaz aurrera eta lantaldea eta jende guztia ere espiritu berdinakin ikusten dut, ez dakit animatuta gaude eta indarrez gaude gogotsu bai. Osakidetzako garbiketa zerbitzuko langileek akordioa lortu dute, LAB, UGT, Comisiones Obreras eta STK sindikatuek sinatu dute hitzarmena, baina ELAK uko egin dio akordioari. 5 urte ibili dira borrokan Osakidetzako garbiketa zerbitzuko langileak negoziazioa bilatu nahian, hitzarmenaren bidez, karrera profesionalaren 3 urte ordaintzea lortu dute, baita ordezkapenean sistema bat ezartzea, aurretiko erretirorako kontratuak egin ahal izatea eta laneko baimenak eskuratzea. Uxue Fraile eta Jesus Pailo izan dira aurten 100.000 lasterketako irabazleak. 168 kilometroko lasterketa da eta 11.000ko desnivel positiboa du. Bailok ia 2 ordu eta erdi hobetu du ia egin zuen marka, orduan 7. izan zen. Goierriko 2 handiak proba Joseba Eskuderok eta Oiana Azkorbeitiak irabazi zuten. Eskuderok 10 ordu eta 12 minututan burutu zuen lasterketa eta Azkorbeitiak 12 ordu eta 40 minututan. 42,185 kilometroko Marimurumendi maratoia izan da jokatu den azkena eta Unai Dorronsoro eta Irati Zubizarreta izan dira garaile. Kaixo eguerdion, gaur Sanferminetako 5. egunean
Gaueko 9:00 Iruñako mugimendu feministak elkarretaratzea deitu du Sanferminak hasi direnetik izan diren sexu erasoen aurka. Gaztelu plazan batuko dira eta Iruñako udaleko bozeramaileen batzordeak bat egin du mobilizazioarekin. Sanferminak hasi direnetik hainbat salaketa izan dira jasotakoak. Azken larun batean izan zen, emakume batek salatu zuen goizean eta arratzaldean atxilotu zuten udaltzaingoak gizona. Epaiaren aurrean deklaratu du eta aske utzi dute urruntze aginduarekin. Hau ez da izan egon den atxiloketa bakarra, gehiago izan direla adierazi dute. Bestalde, atzoko entzierroaren ostean, gizon bat gerturatu zen gurutze gorriaren postura, azaldu dutenez, bertako langileak osasun etxera gerturatzeko esan ostean, gizonak anbulantzia kolpatu eta emakumeari eraso egiten ahalegindu zen. Kokotaraino gaude, ez dagoela lekurik haientzat. ¡Hola, borroka feminista! Gure jaiak berreskuratu ditugu, eta horiekin dirudienez batzuek baboso eta matxiruloa berreskuratzera behartu nahi gaituzte. Sanferminetako beste urteroko ekitaldia, 1978ko uztailaren 8an, Espainiako polizia Iruñako zezen plazara tiroka sartu eta karrikako istiluetan buruan tiro eginda erail zuen Rodríguez eta 3 egun geroago Donostian protestan ari zela Barandiaran. 45 urte bete ondoren kantu artean oroitu bituzte. Urtez urte gogoratu dituzte eta inoiz ez da musika falta izan. Horregaitik 78ko Sanferminak plataformak musikariei leku berezia eman die aurtengo ekitaldian. Talde askok hartu dute parte. Egia, justizia eta ordaina eskatu dituzte. Impunitate urte daramatzagu gertaera haien erantzuleekiko Estatu Espainiarra, Barne Ministerioa, Martin Villa, eta beste horren beste urte konplizitate judizialarenak. Musika, egia, justizia eta ordaina galdegiteko tresna bilakatzen jarraituko dugu. Aditu nahi ez dutenen gorreria hautsiz. Gaizki jositako zauriak irekiz, erakundeak interpelatuz, diskurtsoa eguneratuz belaunaldi berriei iristeko ere, ezarritako isiltasunaren eta impunitatearen arrakalak zabalduz, denon artean lortu ahalko dugu. Germán, Joseba, gogoan zaituztegu! Germán, Joseba, gogoan zaituztegu! Igela argitaletxeak euskarazko itzulpenak plazaratzen ditu eta 34 urte bete zituen apirilean. Orain jabeek argitaletxeak gelditzea erabaki dute arazo ekonomikoengatik. Langileek errentagarritasun ez argudiatuz gero gogoz kontra hartu dute erabakia. Jakinarazi dutenez, jabe konpromisoa hartu dute martxan diren eta abenturatean plazaratzekoak ziren lanak argitaratzeko itzultzaileek ala nahi izanez gero. Argitaletxeak ia 100 autoreren lanak eman ditu eta autore horietako asko igelari esker irakurri dira euskaraz. 40 urte bete dira Iruñean sortua taldea sortu eta Iruñako agiria idatzi zutenetik. Espainiako konstituzioak hizkuntzen mailakatzea aplikatzen zuen berdintasunaren izenean eta horren aurka elkarrekin gogoeta egiteko batu ziren Euskal Herriko, Galiziako eta Kataluniako hainbat soziolinguista Iruñean. Eztabaida eta gogoeta egiteko sortu zuten biltzar horren parte izan ziren beste askoren artean Txepet, Txillarrendi,
Sagrario Aleman, Kika Munarritz, Miren Egaina eta Iñaki Larrañaga. Euskal Autonomia Erkidegoaren errealitateari erreparatuz, erakundeek urratsak egin dituztela esan du taldeko kide den Sagrario Alemanek, baina gainerakoetan borondate eskasa erakutsi dutela euskara sustatzeko. Konstituzionalak baliogabetu egin du udaletan euskara soilik erabiltzea ahalbidetzen duen legea. Honen aurrean UEMako hautetsiak batu dira euskaraz lan egiten jarraituko dutela adierazteko. Sententziak udalei euskara hutsez funtzionatzeko bidea ezeztatu die eta epaiari erantzuna eman behar zaiola esan dute. Kontseiluak oldarraldi judizialaren aurkako manifestazio batera deitu dute azaroaren 4 eta parte hartzea garrantzitsua dela esan dute protesta jendetsua bermatzeko. Larria da gertatzen ari dena. Euskararen biziberritze prozesuaz harago, milaka herritarren bizitzen bizigarritasuna baitago auzita. Eta harekin batera, berdintasuna, justizia eta kohesio soziala. Funtsean, bizikidetza. Hauteskunde kanpainak dagoeneko lehenengo asteburua iragandu. Gaur izango da Sánchez eta Feijóoren aurrez aurreko bakarra eta Euskal Alderdiek gobernua osatzeko giltza izango dute. Izan ere aurreikuspenen arabera gobernu aldaketa izan daiteke PP-Vox koalizioarekin, baina ez du lehiatuko lirateke gainontzeko alderdiak bat egingo balute, tartean EH Bildu edota EAJ leudeke. Inkesta gehienek gobernu aldaketa aurreikusten dutela iritsi da uztailaren 23ko hauteskunde orokorretarako kanpaina. Lehenengo asteburua igarotak gaur izango dute aurrez aurrekoa Pedro Sánchezek eta Alberto Núñez Feijóok, PSOEko eta PPko presidente gaiek. Gobernua osatzerako orduan baina ez dira sozialistak edo popularrak bakarrik izango. Presidentetza PPek nahiko balu Voxekin batu beharko litzateke. PSOEren kasuan koalizio horri aurre egiteko eskumuturrari aurre egiteko gainontzeko alderdiekin bateratu beharko litzateke. Eta hortxe Euskal Alderdiek zeresana izango lukete, gobernu osatzeko giltza lukete. Gauzak horrela nahiko parekatuta geldituko lirateke emaitzak. Euskal ordezkariek ahotsa izan nahi dute Madrilen, eta kasu horretan izango lukete. Gainera ezin dugu ahaztu gure eskumen asko Monculatik kudeatzen direla, eta autogobernurako bidea litzateke Euskal ordezkarien isla izatea Madrilen. Argudio horrekin ari dira alderdiak euren botoa eskatzen. EH Bilduk Euskal Herriaren eta Euskal Herritarren eskubide nazionalak defendatu nahi ditu Madrilen. Ezker subiranistaren bultzadarik gabe, ez zirela
gobernuak egindako aurrerapen asko gertatuko frogatzen dute. Orain, guzti horrengatik eta gehiago egiteko, orain gehiago izan behar gara, eskuina geldiarazteko eta aurrera egiteko Madrilen eman daitekeen edozein aukera azkarrago iristeko eta euskal herritar guztientzat hobea izateko. EAJ gizarte segurantzaren eskumena eskatu du pentsioak Euskal Autonomia Erkidegotik hobeto kudeatuko direla argudiatuta. Zoritxarrez, Madrilen erabakitzen dira oraindik guri geragiten diguten gaiak, gai asko tamalez gainera. Lehenengo defentsa lerroa Madrilen dago, bertan aurkezten direlako erasoak eta ekiditu behar ditugu zuzenketen bitartez, gure botoren bitartez eta abar. Beraz, Madril da gure autogobernuaren lehenengo defentsa. De Miguel eta Otxandiano Arabako espetxean sartu dira. Pasaden astelenean Arabako provintzia auzitegiak 72 orduko epea eman zien bi akusatuei espetxean sartzeko. Euren azken indultuak baztertu ondoren. Euskal Autonomia Erkidegoan izan den ustelkeria trama handien amaitutzat ematen da De Miguel kartzelan sartzean. Arabako buruzagi ohiak 9 urteko espetxe zigorra bete beharko du. Asteazken gauean Arabako Zabaia kartzelan sartu zen Koldo Otxandiano eta ostegun goizean Alfredo de Miguel. Bi akusatuek 7 eta 12 urteko espetxe zigor bana bete beharko dute urren ez urren ustelkeria delituak egotzita. Uztailaren 3an Arabako provintzia auzitegiaren agindua jaso zuten. Auzitegiak 72 orduko epea eman zien espetxeratzeko. Gauzak horrela bi aukera zituzten, ostiralean baino lehen kartzelan sartzea edo bestela estatuko segurtasun indarrek haiek atzilotzea. Azken 6 hilabeteotan akusatuek zenbait indultu eta errekurtso aurkeztu dituzte espetxeratzea saihesteko eta atzeratzeko. Hauteskundeen ostean Alfredo de Miguelek azken helegitea aurkeztu zuen. Hala ere Arabako provintzia auzitegiak ukatu zuen. Bestalde, Koldo Otxandianoren kasuan, epaileak iragarri zuen helegitean alegatutako osasun arazoak ez diotela eragozten kartzelara sartzeko, beraz ez zuen onartu. Azkenik Aitor Telleriaren helegitea oraindik ez da argitu mediku txostena zabaltzea erabaki zuen epaileak, bere osasun egoera zehetasun handiagoarekin aztertzeko. Ipar Euskal Herrian, Euskal Herria Baik mozioa aurkeztu du Pirinio Atlantikoen Departamendu Kontseiluan mugetako hesiak kentzeko eta aho batez onartu da. Izan ere 2021an itxi zuten Hendaia eta Irun batzen dituen zubia eta Frantziako turra igarotzeko ireki zuten, baina honek 24 ordu soilik iraun zituen irekita. Berriz jarri baitzituzten hesiak. Mozio aurkezteaz gain mobilizazioak ere antolatu zituzten eta azken elkarretaratzean 300 pertsona eta administrazioetako ordezkariak batu ziren. Mozioa aurkeztu duten bi hautetziek adierazi dute Euskal Herrian ez ditugula mugak nahi baizik eta zubiak eta herriei mobilizatzen jarraitzeko eskatu die. Egunon, Kontseilu Departamentaleko batzorde iraunkorrean mozio bat aurkeztu dugu mugetako hesien altxatzearen alde. Mozio hori aho batez onartua izan da. Beste behin horrek frogatzen du Euskal Herrian ez ditugula mugak nahi baizik eta zubiak. Horrenkari dei egiten dugu herritar guztiei mobilizatzen segitzeko. Erretirorako adina 68 eta 72 urte bitarterako atzeratzea eskatu du Espainiako enpresarien zirkuluak. Egungo pentsioen sistema publikoa ez dela jasangarria iritzita. Eta lehenengo legez protesta egiten dute pentsiodunek Bilboko udaletxearen atarian. Eta bertan da Aiara Deurreta lankidea. Aiara, zer adierazten dute honek inguruan pentsiodunek? Espainiako enpresaburuen zirkuluak proposatu du erretiro adina 68 urtekoa izatea eta borondatez berreztari ari izatea 72 urte betera arte.
Era berean Feijori eskatu dio kentzeko kotizazioaren jaitziera eta zergak eta berreskuratzea aldi baterako kontratuak. Beraldetik Espainiako enpresaburuen elkarteen konfederazioak adierazi du ez datorrela bat adierazpen horiekin eta Feijok ere ez du horren inguruan adierazpenik eman. Izan ere, kanpaina betean aurkitzen dira eta kritikak eta higadurak saiestu nahi du Feijok. Bitartean pentsiodunek salatu dute hori, ezta? Azkenean pentsiodunen aldarretako bat bada, erretiro adina jaistea eta era berean 1.080 euroko gutxieneko pentsioa ezartzea. Bakarrikan enpresarien aldetik hori da espero dezakeguna. Eta gaina ikusita nortzuk egin zituzten adierazpen horiek, hau da enpresarioen zirkuloa. Horiek ultra eskuindarrak dira eta bere helburua da presionatzea helburu horiek lortzeko. Eta argi eta garbi adierazi zuten, kanpora behar dutela edo kanpora behar dela Sánchez, eta Feijori planteatu zion argi eta garbi eskarea horiek. Lehen sektoreari helduz nekazaritzako eta abeltzaintzako ustiategiek bizi duten egoera aztertu eta aurrerantzean hartu beharreko neurri eta erabakiak zehazten jarraituko du Eusko Jaurlaritzak deituta nekazaritza eta klima aldaketen mahaiak gaur arratzaldean. Gaur da elkartzeko Eusko Jaurlaritzako klima aldaketarako eta nekazaritzarako mahaia, lehen sektorearen egoera aztertzeko. Nekazaritzako eta abeltzaintzako ustiategiek bizi duten egoera aztertu eta aurrerantzean hartu beharreko neurri eta erabakiak zehazten jarraituko du Eusko Jaurlaritzak deituta nekazaritza eta klima aldaketaren mahai horrek. Maiatzean izan zuen aurreneko bilera eta bertan hainbat neurri proposatu ziren lehortari aurre egiteko. Bereziki uraren kudeaketaren eraginkortasuna hobetzeko bideratuak. Ur hornidura bermatu egin behar dugunez, ur hornidurako sistema osoa, azpiegitura osoak hobetu egin behar diala, indartu egin behar diala, eta ditugun galderak baita ere gero eta gutxiago izan daitezen hobetu behar dugula. Neurri horiek baztertuko dituzte gaurkoan. Horretaz gain ganadua elikatzeko behar den bazkaren kantitatea eta prezioa ere aztertuko dituzte Jaurlaritzak eta lehen sektoreko sindikatu eta elkarteek. Urtegien egoerari ere erreparatuko diote, maiatzetik ona egoera zertxobait hobetu dela esan daiteke. 173an daude une honetan Euskal Autonomia Erkidegoko urtegiak, 167 Nafarroakoak. Dena emetek meteorologia agentziak abiso hori ezarri du gaurko ia Nafarroa osoan, salbuespen bakarrak Pirinioak eta Kantauri isurialdea dira. Termometroak 35 graduren bueltan ibiliko dira. Nafarroa erdi eta hegoaldean are bero handiagoa egingo duela espero da bihar. Herriberan temperaturak 40 gradura iritsiko direla aurreikusi da. Hala ere arratsaldean ipar haizea sartuko dela espero da eta horrek egoera arinduko du. Hemeretzigarren mendearen amaieratik 20. mendearen erdialdera Donostia eta Gipuzkoa turistikoki iragartzeko kartelek izan zuten indar grafikoa aztertzen duen erakusketa ikusgai da San Telmo Museoan, aldi horretako marrazkilari onenen eskutik. Kartel turistiko ez gain, udan bizitarien divertimendu nahia asetzeko egiten ziren ekitaldi ugariak iragartzeko egindako beste zenbait ere erakusten dira. Klima ideal, udako kartelak San Telmo Museoan egongo den erakusketa da, urriaren 15 bitartean ikusgai izango dana. Bertan, kartel ezberdinak ikusiko dira, eta guztiek amankomunian dutena da, Donostia eta Gipuzkoa ezagutzera emateko eginda daudela, helburu horrekin eginda daudela. Beraz, bi gai uztartzen ditu, alde batetik ilustrazio grafikoaren evoluzioa eta bestetik gaia bera, zer dan adierazten dana eta zer dan adierazten ez dana. Erakusketa 7 ataletan antolatuta dago eta bakoitzak gai bat lantzen du. Gai bakoitzean ikusten dugu gai bera nola landua izan dan denboran zehar. Lehenengo atalean turismo nortasuna eraikiz izenburupean ikusten dana edo erakusten dana nola hasiera baten erreferentziak oso internazionalak dirala, beste edozein tokitan izan zitezkenak, eta gitxika nortasun propio bat eratzen dela, nortasun grafiko bat. Egia da, Donostiak erabaki bat hartu duela, erabaki politiko bat hartu zuela 19. mende bukaeran, Donostia turismo indargune bat izan behar zala, baina grafikoki beranduago iritsi zen. Karteletan
Donostiako irudia agertzen da, ikusgarrienak diren atalak, baina badago baita ere beste irakurketa bat, beti emakumeen irudia agertzen dela. Eta garai bakoitzean, emakumearen itxura, saldu naizen irudi hori lotutako itxura zan, irudia zan. 20. hamarkadan, kartelen ekoizpenak gorakada handia bizi izan zuen. Faktore asko daude, baina oso esanguratsua da, sasoi horretan lehiaketak egiten hasten direla. 2. atal honetan, ideiak leian izenburupean, lehiaketa ezberdinetako adibideak ikusten ditugu. Lehiaketa berez, prozesua bera ere difusiorako bide moduan erabiltzen da. Deialdi egiten da, normalean atzean edo turismo patronatua edo bestelako erakunde bat egon daiteke, deialdia egiten da, gero eskaintza jasotzen dire, erakutsi egiten dira, eta guzti hori difunditzen doan prozesu bat da. Beraz, lehiaketa oso bide erabilgarria izan da promoziorako. Adibide hauetan, San Juan, Zarautz edo Donostia bera, erakusteko modu ezberdinak ikusten dira. Batzuk irudia hartzen dute, beste batzuk argazkiak sintetikoagoak, argazkiak eta objektuak aukeratzen dituzte, beste batzuk igual klasikoakoak izan daitezkenak, edo azkenik argazkiaren indarra eta kolaxaren hizkuntza erabiltzen dutenak. Bisitariek zeregin bat behar zuten, eta orduan ekitaldi ezberdinak antolatzen dira. Berez gela honetan, 2 atal daude, batean jolasa eta dibertsioa ikusten da, eta beste aldean berriz euskal jaien sorrerari lotutako atala. Kasinoak izan ziren eskaintza zabaletariko bat, bai Gran Kasino, de San Sebastian edo Gran Kursal. Jokoa debekatzen danean, beste modu batera ere aurrera jarraitzen dute, eta batez ere ekitaldi ezberdinak egiten dituzte, jai tematikoak egiten dituzte, eta bakoitzak bere kartela izango luke. Karteletan elementua oso esanguratsua da, arte efimero bada. Ekitaldi bat saltzeko eta gero bukatu egingo dana. Horrek asko eragozten du material hori ondo gordetzea eta babestea, berez erabiltzeko eta berez erraz bukatzen den materialak direlako. 20. hamarkada oso aberatsa izan zen kartelgintzan. Orain gauden areto honetan Gipuzkoako ereduak ikusten dira. 3 urtetan, 3 kartel hauetan estilo erabat ezberdinak daude. Bata marrazki gileagoa edo karikaturarantz doana, beste bat errealistagoa edo figuratiboa izango dana, eta gero txikiren estilo pertsonala 3. Oso peluz laburrean, eskaintza ezberdinak. Atal honetan, kultura eta komertzioa daude ikusgai. 50-60 hamarkadetan, eskaintza zabaltzen zijoan, eta guztiok ezagutzen ditugun zinemaldia eta jasaldiaren sorrera da. Edizio bakoitzak bere kartela zeukan. Tomas Hernández Mendizabal da autorea eta oso estilo pertsonala dauka. Azken atal honetan, kirolak azaltzen dira. Hori ere eskaintzaren barne zelako, eta oso eskaintza zabala zen, bai zaldi lasterketak, lasarteko auto lasterketak, tenisa, bizikleta eta nola ez, traineruak eta balandrak. Estropadak saltzeko modu ezberdinak ikusiko ditugu gela honetan. Era berean, lehenengo aldiz, lasarteko auto lasterketen kartel guztiak ikusteko aukera egongo da. Kartel asko dago, eta horrez gain, esku horriak, pegatinak eta bestelako elementuak. 250 pieza baino gehiago daude, eta asko museoak dira, baina beste asko, beste toki batzuetatik ekarritakoak, Bilboko Arte Ederren Museoak, Koldo Mitxelena, eta partikular asko. Eskerrak eman nahi dizkiegu guztiei, eta batez ere, gonbitea luzatu nahiko genieke bisitariei, benetan merezi duen erakusketa badala uste dugulako. Eta esan bezala, gaur Mertxe Aizpurua Kongresurako EH Bilduko Gipuzkoako hautagaia izan dugu gurean eguerdiko magazinean, eta bere elkarrizketarekin utziko zaituztegu jarraian.
Bada, 12:00 pasata iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gaur gurekin Mertxe Aizpurua. Diputatuen Kongresurako Euskal Herria Bilduren Gipuzkoako hautagaia, ondo etorri? Gurera. Eskerrik asko, gonbidazagatik. Eta tira ez kasik aurreko hauteskundeen najearekin iritsi zaio kanpainari oraingo honetan, uztailaren 23 begira. Hasteko konta iguzu, Mertxe, nola aurkitzen zara eta nola ikusten duzu taldea? Bueno, gogoz, egia da, hola bapatean etorri zitzaigula, justu ere hauteskundeak izan, eta hurrengo egunean ja, euki genuen sorpresa ze iragarpen hori, berriro Sánchezek hauteskundeak deitzen zitula, eta, bueno, nolabait esateko, disfrutatzeko ere denborarik apenas ez digute eman, baina, bueno, beira, guretzat, bueno, sorpresa hori kenduta egia da, batez ere egiturako jendea eta lanean aitu den jendea kanpainan, berriro beste kanpaina batean sartzea, neketsua izan daiteke, baina, bueno, ni jendea ikusten dute gogoz, pozik, guk ere kanpaina egin genuen, eta, bueno, ez dakit nolabait segida hori hartu dugu, ez? Esan de, bueno, ez da ezer gelditzen hemen, goaz aurrera eta lantaldea eta jende guztia ere espiritu berdinakin ikusten dut, ez dakit animatuta gaude eta indarrez gaude gogotsu, bai. Ez, bainera kanpaina hasierako argazkia bazetorren, ez? Udako oporaldiekin batera, Sanferminekin batera, baina bai argi badagoena da kanpaina ezberdinak ikusiko ditugula Euskal Herrian batetik eta bestetik Espainian. Zentzu horretan askok esaten dute, ez? Horretara begirako hauteskundeak gogorrak izaten direla, kanpaina berak ez dakitzuk nola erreparatzen dioztu horri? Bai, bueno, zer da, neria da 3. kanpaina, ze aurrekoetan gero etzan osatu investidura saioa bertan bera gehatu zen, etzun lortu Sánchezek babesa nahikoa eta berriro konbokatu ziren, beste kanpaina bat eduki genuen, 4 hilabeteko aldi horretaz, eta, bueno, gogorrak, bai, izaten dira, igual arrotzagoak guretzat, segura eskiz, azken finean, Madrilek eskaintzen diguna, Euskal Herritar ikuspuntutik ikusita, gutxiago izan daiteke, eta orduan batez ere, da, mezu guztiak oso estatalak direlako, eta gaur egun ere ikusten ari gara, kanpaina honetan, ez, nolabaiteko bipartidismo hori hiltzatu nahi dutela, eta horretara eramaten dutela kanpaina guztiak, baina, bueno, nik uste gure mezua kokatzeko arazo gehiagirik ez dugula izaten, eta oraingo kanpainan batez ere, uste, tokia bilatzen ari garela ondo, gainera, ez, azken finean egindako lanak aurkezten gaitu, eta nik uste alde horretatik, ziurtasun guztiarekin goaz, emaitza onak izango ditugula, batez ere jendeak ja ezagutzen gaituelako eta badakielako zer egitera goazen ez Madrilera. Eta nik uste Euskal Herritar askok eta asko bat datozela horrekin. Beraz, nik uste alde nolabait esateko mezuaren kokapena erresa dugula hortik abiatzen balin bagera, ez? Bai, zentzu horretan egia da bertoko alderdiek, bai Euskal Herria Bilduk eta EAJak baita ere antzeko mezu batit iraka, ez? Jarri duzuela kanpaina erdi aldean nola Euskal Herriko ahotsa, ez? Madrilera eramatea, ez kokatzeko hauteskunde hauek, Sánchez eta Feijóoren artean bakarrik, gurean zer dago jokoan hauteskunde hauetan? Gurean gauza asko daude, eta bueno, mezu berdina izan dezakegu edo antzekoa, bai, egia da, ahotsa nola ez, Euskal Herriko ahotsa garela gu ere, baina kontua da zertarako, ez? Eta zertarako hortan, eta zertarako erabiltzen diren bozka hoietan dago gakoa eta dago desberdintasuna. Nik esango nuke jarraipen bat egiteragoa zela, orain arte egindakoari, 4 urte hauek oso emankorrak izan dira, Euskal Herria Bilduk lorpen handiak egin ditu, bai aurrekontuetan sartu garenean, baita ere hainbat lege eta egitasmo mai gainean jarri direnean, eta ez bakarrikan bultzatzeko edo progresista diren politika batzuk aurrera ateralizateko, baizik eta politika horiek hobetzeko, hau da, lege asko, gaur egun ditugun lege asko, eta Euskal Herriari eragin handia dutenak, ez lirateke berdinak izango, eta antza gutxi izango luteke, gure interbentzio hori gabe. Hori horrela da, eta hori nik uste, ez dute onartuko, baino kanpainan gaudelako, baino egia da, egin handi batean, hobetu egin ditugula legeak, eta asko hobetu ditugula, ez? Hortik aurrera ere, zergatik bozkatu Euskal Herria Bilduri,
gu garelako bakarrak, indar bakarra, ziurtatuko dutena eskuinari ateak itxiko dizkiogula, eskuin osoari. Eta hori Euskal Herria Bilduk bakarrik egingo du gaur egun. Eta hortik aurrera abia puntu hau beharrezkoa da, Euskal Herrira ekartzeko Euskal Herritarren onurarako izango diren politika sozialak, politika ekonomikoak, guzti horietan lantzeko eta bide batez ere zirrikituak aprobetxatuko ditugu lehen egin dugun bezala, aukera ematen balin bada eta uste aukera eman behar dela Estatu Espainolean lurralde arazoa ere zuzentzeko edo behintzat konponbide bidean jartzeko, ez? Orduan, horrelako mix batean hori litzateke zergatik bozkatu Euskal Herria Bilduri. Ez berriro egingo dugu leloa hautatu duzue gainera, beraz esaten duzunaren ariari tiraka esan genezake, lelo hori ez datorrela bakarrik lotuta ez, maiatzeko hauteskundeen emaitzekin? Ez, egiten ari garen guztiarekin lotuta dator, ez, berriro egingo dugu, berriro egin genuen, orain dela gutxi, ze Gipuzkoan lehen indarra izatea lortu dugu, beste tokietan Bizkaian bertan eta Araban eta Nafarroan ere oso emaitza onak izan ditugu, beraz berriro egingo dugu egin duguna, jada, eta gainera gehiago egingo dugu, ez? Horretan murgiltzen gera, eta ni konbentzituta nago gainera, ez? Horrela izango dela, badakite hauteskunde arraro xamarrak izango direla, uda bete-betean gaude, jendeak normalean txipa aldatzen du, eta beste eszenatoki batetan du burua ere, orduan alde horretatik bai zailagoa izango dela, jendea muitzea eta jendea erakartzea, horregatik egingo aprobetxatuko dut momentu honetan ere aukera hau, posta bidezko bozka egitea zein importantea den, ez? Zalantzak balin badaude edo beti ere zerbait ziurtatzeko egin dezatela lehen eta bozkatzea hauteskunde hauetan inoiz baino garrantzia handiagoa izango duela, bai eskuinari ateak jartzeko, leihoak ixteko, beste batzuek agian irekin nahi dizkioten leiho horiek segun eta ze konbenientzietara datorren, guk ez du egingo eta gainera Euskal Herritarren alde erantzungo dugu, behin eta berriro eta zerbait frogatu balin badugu hori izan da ez. Aipatu ditugu tarteka maiatzeko hauteskundeak, ez? Hor bai da azpimarratzekoa nola Euskal Herria Bildu gailendu zen, Euskal Herrian hala ere gero ikusi genuen, ez? Segidan nola etorri zen AJaren ahalegin handia Euskal Herria Bildu hainbat agintetatik kentzeko, eta tira, ez? Erreparatuta nolako zurrumilloak iritsi den ostera, EAJak PPrekin batera eginiko harreman guzti horiek datorrenari begira irakaspenik uzten dute? Bueno, egindakoak hor daude eta jendeak uste dute ikusi duela eta hainbat jendearentzat baita ere EAJari bozka eman dion jendeak, ez dagoela bat ere ados erabaki horiekin, ez? Azken finean, herriak hitz egin du eta herritarrei esandakoari uko egitea, ez da gustokoa, nik uste ez dakite izango duen erantzuna, guk bai garbi daukaguna dela, garbi adierazten duguna, egiten dugula, besteek edo ez adierazi edo azken finean bukaeran egiten dutena da kontrakoa, ez? Norabide logiko baten kontrakoa dena, ze azken finean ez da Euskal Herria Bilduri postuak kentzeagatik, gu ez gaude erakundetan postu horiek mantentzeagatik, ez da hori gure erronka, ez da hori gure espiritua eta inoiz ez da izan gure jokatzeko era, baina gaude herritarren lorpenak mai gainen jartzeko eta herritarrek behar dutena egiteko. Azken finean, herriak esandakoari kaso ez egitea, ez dago ondo, baina asko zen larriagoa da, justu kontrakoa egitea, ez herri honek behar duenaren kontra joatea eta hartu dian itun horiek, nik uste ez diala Euskal Herritarren alde, ez direla Euskal Herriaren alde. Lehentxago gainera zentzu horretan Gipuzkoa ere aipatu izan zuzu, Gipuzkoako hautagaia zaitu kasunetan, ez? Zer mezu bidali herritarrei? Orain badutela beste aukera bat ere,
Gipuzkoatik bozka Madrilera eramateko, orain arte egindakoak jarraipen bat izan dezan, eta lorpen gehiago izateko eta erabakitzeko ahalmen gehiago izateko. Hori da garrantzizkoena, nik uste bozkak izango ditugula asko, eta espero dudana da, orain arte azkeneko hauteskunde hauetan lehen indarra izan baginan, Gipuzkoan ere berriro lehen indarra izatea. Hori litzateke, jendearen errekonozimendua guk egindako lanari, ze uste eta azken finean jendeak ikusi duela, zer den Madrilen egotea eta zer den dauzkagun aukerak aprobetxatzea, zerbait ondo egin balin badugu hori izan da, ez da izan gure interesen alde, herritarren interesen alde izan da, eta beti bezala jarriko ditugula herritarren interesak alderdiaren interesaren aurretik. Horretarako ere ez dago inolako dudarik horrela egingo dugula. Entzun diegu EAJaren hautagaiei hainbat aldiz, nola ez duten plantatu ere egiten ez, PP babestea, marra gorria izan baita euren aburuz Voxekin paktuak egitea ez, geroz eta gehiago hitz egiten da marra gorri ez dakite marra gorri batek bestearen indarra ere kenduko ote duen, hala ere zein beharko luke izan ez, euskal gizarteak mahai gainean jarri beharreko marra gorriak. Bueno, nik uste eskuinari tope egitea hori marra gorri badela, eta hori bozkaren bidez ere egin daiteke. Eta batez ere egin daiteke, aukeratuta ondo, marra gorri hori mantenduko duen alderdiari bozkatuta. Beste batzuk esaten dute gauza bat egun batean, urrengoan beste bat, eta hori baino okerragoa dena, gerora zer egingo duten emandako hitzakin ez dugu jakingo. Gertatu dan bezala, orain arte ere, horrelako mezu batzuk badaude, hain garbi ere ez dute esan, orain arte, orain badirudi hori esaten dutela, beste batzuk ez dutela inoiz eskuinarekin zerbait lotzeko, baina nik uste sinesgarritasuna balin badugu zerbaitetan horretan ere badela, eta dela guk esaten duguna egiten dugula, eta horretan ere nik uste indar bakarra dagoela une honetan, hori aurrera eramango duena, hau da, mandako hitza beteko duena, eta eskuinari topeak jartzeko dauden aukera guztietan edo toki guztietan egingo dugula, horrela egin dugu, erakunde guztietan, eta aldiz, beste batzuk, alderdi eskuinen babesa eta hoietan oinarrituta, kendu dizkigute, ez? Jendeak, herritarrek nahiari jarri behar zitzaizkion bideoiek, baina horrela da, eta baina gu jarraituko dugu berdin eta ziurtasun guzti horrekin gainera. Ez aipatzea ere, hainbat denbora badarazula zuk dagoeneko kongresuan, bertan konte guztu mertxe nolakoa da diputatuen kongresuan lan egitea? Ordu asko sartzen ditugu, Madrilen zaude, ez zaude etxian, ez da toki nolabait esateko goxoa, printzipioz, ez? Batez ere politikara jartzen balin badituzu zure lanak, eta baina, nik dena dela, usteet, eta hau benetan esaten dut, ongi pasatzen ere badakigula, hau da, badakigula buelta ematen egoera horrei. Egia da ere, gauza asko lortu ditugula, horrek ere nolabaiteko satisfakzioa handia ematen dizu eta pentsarazten dizu merezi duela, ez? Naiz eta desero osoa izan Madrilen egotea, joan etorriak, dana da desero oso xamarra, baina egindako lanak merezi duela erakusten digu, eta alde horretatik nik uste oso baikor egon bar garela, eta horrela gaudela, ez? Eta gero, lantalde aparta daukagu, egia da, osatzen dugun lantaldea aparta da, oso harreman onak ditugu gure artean, eta babesten gara, nolabait esateko, eta ondo pasatzeko, eta eukitzeko momentu horiek, eta gero umore onarekin bizi dugu guztia, eta guztion artean, ez? Eta, de hecho, errepikatzen dugu talde osoa, eta gainera, seguru nago gehiago izango garala, eta oraindik argudio gehiago izango dugula esateko, merezi du Madrilen egotea gauza guzti hauek
gauza txarra gaindituz ez. Ez da azken urteetan baita ere ez garaiko erapiatxu ugari izan direla, ez dakit azken legegintzaldi honetako zein balorazio egiten duzun? Legegintzaldiarena osorik gobernuaren aldetik... Bildutizta arago gobernu osoarena. Bai, egia da, komplikatua izan den legegintzaldi bat izan dela. Pandemia hor egon zen eta horria 2 urte ibili ginean egoera normal batzutan sartuta eta hainbat lege atera behartzianak nola edo ala. Bueno, gobernuari begira nik esango nukena da horrela beti zalantzan ibili dela, hasieran saiakera bat izan zen eta Ciudadanosekin nahi izan zuen lotu gobernu bat. Bueno, lortu genuen, nolabait esateko errezerekin eta gure mugimendu batzukin lortu zen ere bide hori ez jorratzea PSOEk, naiz eta PSOEko jende batek hori nahi izan. Eta geroztik guregatik espalitz zian aterako hainbat eta hainbat gai ez. Hala eta guztiz ere, eta beti gobernua, PSOE ibili da oso urduri, eta presiopean, eta eskuinaren presioa asko igarri zaio PSOEri, gobernuari eta Sánchezi eta guk askotan esan diogu, ez? Ausardia behartzela, beste motatako determinazioa behartzela eskuinari ateak isteko eta aurre egiteko, eta kosta egiten zaio, kosta egin zaio PSOEri horrelako neurriak hartzea eta gure bultzadarengatik ezpalitz eta RC-ren bultzadarengatik ezpalitz, hori ez litzateke gertatuko. Hau da, erdian geratu nahi izan du hainbat momentutan. Eta gero hainbat legetan, ez da usartu inolaz ere, eta ez da moldatu ere egin ez, bide bate zerbait hobetu ahal izateko, eta hor dago Mozal legearena, guk ezezkoa eman geniona, ze inolaz ere ez genuen onartuko horrelako gauzak bere hortan mantentzen zuen lege bat aurkeztea, lan erreformarekin gertatu zena, edo beste hainbat eta hainbat legeekin ez ikusentzunezko legea, oso txarra zena, gure, hizkuntza minorizatuentzat eta ekoizpen independentearentzat, horretan ez da usartu eta hor egin duena izan da, eskuinak esaten zion lerrotik markatu alizatea batzuk atera egin ditu, ikusentzunezko legea bezala, beste batzuk ez ditu atera ez, eta beste batzuk atera balin baditu, izan da eskuinaren babesarekin edo Ciudadanosen babesarekin. Orduan, horrela ibili da, nora eza batean alde horretatik ze gauza gehiago egin zitezkeen, eta gauza gehiago egiteko aukera daukazunean, eta gehiengoak dituzunean, ez egitea atzera pausoak ematea da, ez? Eta, gu behin da berriro esaten genion, ausardia falta zitzaiola, eta hor mugitu da, eta ailitzen zen arte, eta gure ekimenez, pixka bat lerrokatu da gehiago ezkerraldea. Hori izan da, nolabaiteko laburpen bat. Beraz, talako testu inguruan tarteka aipatu dituzu ez, Euskal Herria Bilduk egindakoak, baina zer nabarmenduko zenuke edo behintzat ez, zer ekarri du azken legegintzaldiko Euskal Herria Bilduren jardunak gurera? Bueno, gauza asko, eta neurri asko eta asko izan dira. Agian orokorrenak esango dizkizut, ez? Danak aipatzea ezinezkoa da, ze bi edo hiru folio baditugu horrela beteta, ederki beteta. Baina, nik uste gutxieneko pensioetan jorratutako lana eta etengabeko lana izan da, ze hasieran dekretu baten bidez lortu genuen igotze horiek eta igoera horiek gainera gutxien duten personengan eragina zutenak ziren, eta gero mantendu genuen eta legea bihurtu genuen ez, eta alargunen pensioak ere ez, alargunen pensioak, gehien bat emakumeen gan eragina dutena eta izaten zianak ere pensioak oso bajoak, guzti horiek igotzea lortu dugu eta nik uste lorpen handia izan dela. Gauza guztia hauetan bezala, bizitzan bezala, dana ez dugu lortu, baina hortan jarraituko dugu hurrengo legegintzaldian ez. Horiek esaten dizkizut, eragin handia izan dutelako jende askorengan, ez?
eta gutxieneko soldata baita ere, eta hainbat neurri ez, ez dakit gero, gauza txikiagoak ere badaude, hainbeste jendengan eragina izan ez dutena, baina lorpena izugarriak izan dienak, ze gutxienez, gu pentsatu egin dugu persona horietan, ez? Saregileak, adibidez, neskatilak, kostaldeko persona batzuk erabate astuta zeudenak, amiantoak jotako biktima hoiengatik ere, ez dakit talidomidarekin ez dira jende asko ez da izango horrela rekonozitua izan dena, baina jende guzti horrek kriston onurak ekarri dizkiogu, ez? Orduan, badira gauza batzuk handiak direnak edo jende askori eragina egiten dietenak, eta beste batzuk, naiz da multzo txikiagoak izan, izugarrizko lorpenak izan direla, ez? Baina gauza asko ez dakite etxe bizitza legea, etxe bizitza legea guregatik espaliz beste modu batara aurkeztuko zuten, ez? Eta etxe bizitza legeak badu ere eragina gazteengan, izugarrizko eragina dauka, eta harro gaude egindako guzti horretaz, ez? Zertan joan, zenukatu daitekela zentralidadea ere hartu dela Euskal Herria Bilduk Madrilen, eta horrekoan hau aipatzen nuen justu ez, zues egitazo den lekuan Aitor Estebanekin, eta esaten zidan Euskal Herria Bilduk EAJaren tokia hartu duela, ez dakit nola iristen diezun alako hitzei. Ez dakit fisikoki esan nahi duen horrek, ze beraiek beti lorrakatzen dira hasierako eskainotan, naiz PP egon gobernuan, naiz PSOE gobernuan egon, ze, bisagra hori egiten badakitelako, eta behintzat horretarako berdin zaien unegon, ez? Tokia. Guk nahi duguna da, guk ez dugu inolako, nola esango nuke, beraiek ere ulertu dezaten ondo, ez, eta garbi. Guk herritarren mandatu badugu, eta herritarrei behiratzen diogu. Guk ez dugu ez dakite bide ertzetik datorren PNV-ri begira, edo ez ditugu gauzak egiten PNV-ek egiten duenaren arabera, ez da gutxi ere, guk gure bidea daukau. Eta Madrilen egin behar duguna, uste dala herri honen defentsaren alde alik eta lanik honena egin, eta hori da gu egiten ari garena. Beste interesik gabe, guk bai ez daukagula eskuak ez ditugu lotuta beste interesengatik. Guk herriak esaten duen herriarekin daukagu kontratu bat, konpromiso bat, eta uste dut oso ez garela antzekoak Madrilen egiten dugunarekin, gauza batzutan ados egongo gara, baina beste gauza batzutan, jarritako zergei energetikei eta enpresa handiei jarri zitzaien zerga horietan, gure bultzadaz ere egintzenak, beraiek lortu zutena, guk hori lortu genuen, hau da, impuesto gehiago izugarrizko dirutza jasotzen eta irabazten ari diren enpresa horiei, energetika horiei, eta beraiek lortu zutena izan zen enpresa horiei gutxienez kanpoan dituzten negozioei zerga igoera horrek ez eraginik ez izatea. Beraz, garbi dago, batzu gauza bat egiten dugu, besteak beste bat, desberdina eta erabat kontrakoa norabide horietan, beste gauza batzutan, ados egon gintezke, hemengo autogobernua defendatzeko momentutik, haratago jun behar dugula uste dugu, eta egia da, eta beraiek eskatzen balin badute, dauden eskumenak berreskuratu egin behar ditugula, eta legeak esaten duena bete egin behar dela, kompetentzia guztiarekin, noski baietz, hori egin behar den zerbait da, eta guk ere horretan ere landu dugu, eta bide bat jorratu dugu, ze Nafarroarako adibidez, trafikoko transferentzia, naiz eta aspaldi eskaera egin, eta adostuta egon inoiz etzan gauzatzen, eta gurekin lortutako akordio batei esker, Euskal Herria Bilduri esker, gauzatu da, ez? Beraz, gauza batzutan ados, eta beste batzutan kontra jarritako erabakiak eta bultzadak ematen ditugu. Beraz, aipatutako guztiak aintzat hartuta eta bukatzea dela Mertxe, zein da ez Euskal Herria Bilduk datorrenari begira, datorren legegintzaldiari begira dakartzan edo Madrila daraman proposamena? Proposamena, Madrila daraman proposamena da, herri honen defentsa, alde guztietatik begira. Alde guztietatik begira esaten dudanean, da ekonomikoki, sozialki, politikoki, eta
beste norabide batean ere bai, ez, eta elkarbizitzaren aldeko apustu hori eginez ere. Usteet, hildo guzti horiek nola baita egin bitugula, azken 4 urteotan, hildo horrei helduko diogu, hildo horiei helduko diegu, eta erabateko konbentzimentuakin eta borondateakin goaz eta indarrarekin. Lortuko dugu jendeak bozka ematen balin badigu, seguru nago berriro talde parlamentario bat osatzeko nahiko bozkak izango ditugula, baina seguru nago eta espero dut ere oraindik bozka gehiago izatea eta ordezkaritza zabalago bat izatea. Hori benetan Euskal Herritar guztien alderako izango da. Bai, ez, beraz, bukatzeko aipatzea nola iragarpenak badiren ilunak, ez, eta hor badago aukera PP Vox agertzeko gobernuan, beraz, ez, dagoen ez, abaniko zabal horri erreparatuta bukatzeko Mertxe Euskal Herritarrei zer mezu? Bai, egia dela, arrisku hori badago, ez, eta ez dakit, oraindikan ez dakigu zer gertatuko dan Espainia aldean eta nola joango diren gauzak, baina arrisku hori, bai, egon badago. Baina arrisku hori ekiditeko eta eskuinarekin inolako traturik ez egoteko, nik usteet gu garela berme bakarra. Hau da, bozka utilak balin badaude eta ikusita nolako aukerak egon daitezken eta numeroak eginda, ezkerreko edo progresiako gobernu bat egoten bada, gure beharra izango du. Beraz, eta guri esker izango da. Beraz, gure bozkak Euskal Herritik inoiz baino garrantzitsuagoak dira ere eskuinari ateak isteko. Eta, bueno, bukaeran gauzak ez balin badoaz horrela, norabide horretan, eta eskuina gailentzen balin bada, eta PP Voxeko gobernu bat balin badago, bertan egongo gara, indar berdinakin, aurre egiteko egoera horrei ere herri bezala aurre egin beharko diogu, hemen ere kalean eta jendarteak aurre egingo diola seguru nago, aspaldi Espainian agian zailago dute edo behintzat iruditzen zaie aspaldiko gai bat dela, nik uste neofrankismoa edo frankismoaren ondorioak eta ondarrak hemen denbora gehiagotan jasan izan ditugula, Estatu Espainolean baino, orain adibidez ikusten ari da PP Vox gobernuak zer egiten ari diren, kulturaren kontra, zentsura berriro jarri nahian eta jarrita, bueno, horretatik ere guk asko dakigu eta ez da inbeste denbora gertatutako gauzak eta gertatzen direla. Bueno, ez dakit, indar berdinarekin ekingo diogu aurrean daukagun gobernua PP Vox balin bada, edo PSOE sumar bateko gobernu bat balin bada, berdinarekin eta Euskal Herriaren defentsan beti, eta seguru gaude herriak ere jakingo duela nola egokitu zein bat edo beste egoerara. Mezu honekin hemen utzi behar dugu gaurko elkarrizketa, mila esker horrekin tartetxoa hartzearen Mertxe, hurrengora arte. Zuei, eskerrik asko. Besterik ez gure aldetik, hauek izan dira gaurkoan jasotakoak. Hauek eta gehiago, 11.eus atarian. Miera arte. Hau garbi, Pantera. Nire nahiak ekarrizun kaseta etxea, eta izan zen revoluzio brutala, gauza berri bat, izan zen beste mundu berri bat irikizin, eta metal munduan nago gehien bat igual behaiagatik.
Sepulturaren roots. Izan da baita ere gauza autentikoa, gauza originala, hango timbal brasildar horiek metalarekin nahaztuta, eta izan zen guretzako baita ere, wow, zer da hau, ez da, eta pixkat guretzako erreferenteak izan dianak. Akoratzen naiz, aitak txikitan nola jartzen zigun igande goizetan batez